Eremu digitaleko genero arrakala eta horrek eskualdeko emakumeen enplegagarritasunean duen eragina aztertzeko jardunaldia egin dute orain gutxi Mondragon Unibertsitatearen Aretxabaletako kanpusean eta foro hori bera baliatu dute arazoari aurre egiteko helburuarekin garatutako tresna digital berria aurkezteko. Horixe izango dugun guk ere gaur hizketagai. Bi solaskide eseriko dira berbagai saioko platoan. Egoitz dela Iglesia da bat, MUko UEZiko estimeta digitalizazioa taldeko ikertzailea. Eta Leire Arregi bestea, oinarrizko digitalizazioan espezializatutako hezitzailea. Jardunaldietan parte hartutakoak biak, bertan esan eta entzundakoak elkarbanatuko dituzte. Leire Arregi eta Egoitz dela Iglesia, kaixo ongi etorri bioi. Kaixo. Ipini bezagun lehenik eta behin testu ingurua, zerk eraman zintuzten ikerketa egitera? Bueno, gure kasuan haien ikerketa baino, nahiago proiektua hitz egin, ezta? Ze ikerketa da proiektuaren parte, bale? Bueno, ni bereziki nator ezta UEZitik, Mondragon Unibertsitateko kolaborategiko ikertalde batetik, esten eta digitalizazio ikertaldetik, eta orokorrean harreman asko izaten ditugu zonaldeko hezkuntza erakunde ezberdinekin. Ordea, somatzen genuen gure ikertaldean gizartera begira, beste eragile batekin edo batzuekin edo beste testuinguru batzutan harremantzea edo agian falta zitzaigula. Eta orduan, horrelako hausnarketa saio batean, egon boltak ematen kontu hori eta pentsatu genuen. Nola eragin dezakegu, gure fakultatetik, gizarte mailan, digitalizazio gaietan modu positibo batean. Eta hor dagoen gai bada digitalizazioak suposatzen duela zenbait arrakala gizarte mailan. Horien artean, genero arrakala bat suposatzen du ere. Baina ikusi genuen ez dagoela oso modu sakonean ikertuta digitalizazioak, generoak eta lanbideratze prozesuen arteako harreman hori, ezta? Orduan pentsatu genuen, interesgarria izan zitekeela eta ekarpen bat egin genezakela beste esparru batzuetan gai hori aztertuz, ikertuz, eta horrekin ekarpen moduko bat egiten. Ez da gure kasuan, gero komentatuko dugun produktu bat osatuz. Orduan nolabait abia puntua hori da, nolabait gizartean beste modu batean eragiteko nahia, eta gure kasuan digitalizazioa, generoa eta lanbideratzea nolabait eremu horiek uztartuz. Horixe da pixka bat testu ingurua, horixe da pixka bat proiektua, labur biltzen duten hiru hitz gakoak. Aipatu duzu, geroxeago hitz egingo dugula, hain justu ere garatu duzuen tresna bati buruz, baina horra heltzeko lehenik eta behin ikerketa bat egin duzue. Konta iguzu, zer nolako ikerketa egin duzuen, zer den aztertu duzuena? Ikerketa berez ez dugu tarterik izan agian nahi bezala garatzeko, lehenengo fase batean geratu gara, jaso bilketan, lanbideko datuetan oinarritu gara, modu intersekzional batean aztertzeko, generoa eta generoa eta lanbideratzearen artean dauden harremanak edo egoerak aztertu ditugu, digitalizazioa, eta digitalizazioa enpleagarritasunean nola eragiten duen, eta gero beste faktore orokorrago batzuk, adina, formazioa, sektorea, elementu guzti horien datuak hartu ditugu, aztertu ditugu, konparatu ditugu, eta horrekin ondorioztatu dugu, nolabait digitalizazioak genero arrakalan eragiten duela, lanbideratze prozesuetan. Esan bezala, momentu honetan, ikerketa oraindik egin dugu maila kuantitatibo batean, lanbideko datuen azterketan oinarritu gara, eta helburua da, hurrengo ikasturtera begira aukera bagenu ere, kualitatiboki ere egitea, eta datu jasoketa hau, testigantzekin eta esperientziekin eta beste esparru batzuekin harremantzea informazio nolabait aberasteko eta osatzeko.
Zuk esan moduan, momentuz egin ahal izan duzuena pixka bat ikerketaren lehen fasea edo izan da, nolabait esatearren, hortik ateratako ondorio nagusia zein izan den ere aipatu duzu, baina zer gehiago kontatu aldi guzu, ze datu ikusi dituzue, zarekin egin duzue topo? Bai, datuak egia esan nahiko esanguratsuak izan dira, ezta? Hasteko, harritzekoa da, ikusi dugula lana bilatzen ari diren, ari gara testuinguru horretaz, lana bilatzen ari diren emakumeen inguruan ari gara. Lehen komentatzen genuen, badagoela gure gizartean sektore handi bat, sisteman sartzeko aukerarik ez dutenak, eta datuen partez direnak, nahiz eta gure realitatearen parte izan. Gu momentuz mugatu gara datuak ditugun horien inguruan aztertzera. Da, errealitatearen zati batez ari gara, emakume konkretu batzuen inguruan ari gara. Lana bilatzen duten emakume horien ehuneko 40-45 badauzka oinarrizko konpetentzia digitalak. Ordea, ez dauka aukerarik edo ez da sartzen ari, konpetentzia horiekin bat egiten duten lanbidetan. Hau da, oso feminizatu dauden sektoretan, konpetentzia digitala ez da elementu gako bat. Ordea, bertan egiten duten emakumezkoak, konpetentzia digital hori garatua dute. Eta hori nahiko harrigarria da. Nolabait esango nuke, behar baino, formakuntza altuagoko pertsona dauzkagu sektore hauetan lanetan. Oinarrizko ezagutza digitalei buruz hitz egiten dugunean, zeri buruz ari gara hizketan? Bai, gaur egun konpetentzia digitalaren beharra sumatzen da, eta hala dator Europatik ezarrita. Badago marko dekretu bat deitzen dena DIGCOMP, eta hemen enpleguari buruz hitz egiten ari gara, baina Europatik ezarrita dagoen marko hori gizarte edo herritar ororentzat pentsatua dago. Hau da, gizarte digitalean bizi garen ez gero, teknologiarekin aritzea nahitaskoa dugu. Orduan, horrek, 5 arlo nagusi dira, askoz konplexua bada, baina hola modu simple baten azalduta, da hori, gure egunerokotasunean jarduteko herritar oro behar dituen konpetentzia digitalak. Eta, horretan oindiokan ikusten dugu trebatu beharra dagoela, ez? Eta esan duzu ez da, ikerketatik abiatuta debagoienean, enplegu eskatzaile emakumezko gehienek oinarrizko ezagutza digital horiek edo gehiago dituztela, baina laneratzerakoan ez dituztela aurkitzen gaitasun digital horiek erabiltzeko testuinguruak. Testuinguruak aipatzen duzuenean, zer da esan nahi duzuena, enpresai buruz ari gara hizketan? Hor dauzkagu bi alderdi. Alde batetik lehen esan dizudana, ez da, lan sektorea bera, feminizatuak edo maskulinizatuak dauden sektoreak ere digitalizatuak edo ez digitalizatuak daude. Hau da, sektore maskulinoenak digitalizazioarekin harreman gehiago daukate, eta sektore feminizatuak ez daukat horrenbesteko harremanik digitalizazioarekin. Hor, bi hausnarketa egin ditzakegu. Alde batetik, zergatik emakumeak ez daukaten aukerarik, digitalizatuago dauden, testuinguru horietan lan egiteko, eta zergatik orain leirek epatu duen bezala, zergatik digitalizatu gabe dauden testuinguru horiek ez diren digitalizatzen. Hau da, digitalizazioa baldin bada, gure mendeko kompetentzia oinarrizko bat, gizarte gero eta digitalago batean gaude, denok daukagu gure bizitzaren alderdi importante bat, digitala dena. Bai izan kontu korrontea, osasun zerbitzuko gaiak, mila historia, ez gara bakarrik sare sozialen inguruan hitz egiten ari, gure bizitza profesional, pertsonal, emozional, haren esparru handi bat digitala da. Ordea, badaude sektore batzuk oraindik, zeintzuetan, hori ez da indartzen, ez da sustatzen, ez da aktibatzen, nahiz eta izan pertsonak, prestaturik daudenak, bertan lan egiten horri erantzuteko. Hausnarketa hori nire ustez, ez daukat erantzunik, ez da goiatz, baina hausnarketa hori egin beharko litzateke, zergatik esparru hauek mantentzen dira nolabait isolaturik. Datuetan ikusi dugun beste gauza esanguratsu bada, nolabait sektore hauek, esaten da, krisien aurrean erresilentenak direnak.
Eta batzutan hori, datu positibo bezala saltzen da, ezta? Baina hori, gezur bat da, ezta? Ze erresilenteak dira, ze beraien baldintzak horren eskasak dira, ezin duten okerrerago joan. Horregatik erresistitzen dituzte krisi garaiak. Orduan, badaude hor zenbait faktoreak batzutan kontuan ez ditugunak, eta ustez, importanteena foko hor jartzea, ezta? Ze digitalizazioak suposatzen duen genero arrakala da, beste ertz bat, genero arrakalaren baitan duen ertz guztien artean beste bat, eta badauzka bere ondorioak eta bere jatorri politiko, soziologiko eta ekonomikoak, ez da. Eta jaso duzue, emakumeen euren testigantzarik, zer kontatu dizuete? Ni beraiekin egotenaz egunerokoan, eta hori egon zen mai inguruan ere, egin genuen mai inguruan partekatu genuen, eta adibidez askotan entzuten dudana da, ni ez naiz gai, ni ez naiz trebatua, gero, igual aurrera goitzen dugu, baina adinekoa diren emakumeak da, hori gazteen dako da, baina ni ja nagusia naiz, ez naiz gai. Eta, gure, nire kasuan, ez hitzaien moduan, bai, saiatzen ez, segurtasuna helarazten, konfiantza hori helarazten, danok garatzeko eta hobetzeko trebetasuna daukagula. Aipatu duzula ere, zu egunerokoan egoten zarela eurekin, hain justu ere oinarrizko digitalizazioan ez hitzaien moduan, arrasateko kulturaten zerbitzua eskaintzen duzuelako, ez da? Bai, doako zerbitzua da, eta hori edo norre etorri daiteke, 16 urtetik gora, egia da gehien etortzen den jendea, adinekoa dela, nagusitxoa, 50 urtetik gora, baina gaztetxoa gabe etorri izan dira, eta badago aukera, eta badago beharra, hori batez ere azpimarratzekoa, badago beharra. Eta jendeak ezagutzen du, zerbitzu hori? Oraindik batzutan guta zahaztu egiten dira, horre 3. solairuan gaudelako, nik uste dut oraindik jende asko egongo da ez dakiena, baina, aprobetxatzea igual espazio hau ere esateko, norbait laguntza behar badu, oinarrizko tramiteak edo egiteko internet bidez, horretan laguntzen duzuela. Hori da, seguruenik ahaztu baino ezagutza falta izango dela gakoa kasu horretan, beraz, entzuten ikusten ari zatzaizkigunai esango diegu, hortxe egoten zaretela, ez da, kulturateko 3. solairuan zerbitzu hori eskaintzen. Esan dugu pixka bat zein den emakumeen euren pertzepzioa, baina enplegatzaileekin izan duzu elkarrizketarik? Bai, enplegatzaileekin desente biltzeko aukera izan dugu, mankomunidaderekin eta lanbiderekin ere. Eta egia hor, errelato oso koherentea dela, ez da, Leirekoren esan digunarekin, ez? Bertaratzen den emakumeen profila laguntza eske batez ere lan abiatzeko orduan, kurrikulum osatzeko orduan, lan eskaintzak bilatzeko orduan, belaunaldi predigitala, osatzen duten emakumezkoak izaten dira normalean, zailtasun gehien dituztenak, gaiuekin edo testuinguru digital horiekin moldatzeko, eta laguntza batzutan oso oinarrizkoa da, ez da horregatik Leire egiten duen lana niretzat oso funtseskoa da, ez da, aipatu duguna, ez, kurrikulum bat nola egin, kurrikulum bat nola igo plataforma batera, ez nire bizitza profesionala nola ikusi web orrialde batean. Horrelako prozesuekin izugarrizko laguntza eskaintzen diote bai mankomunitatean eta bai lanbiden. Eta hortaz, hizketa gai ditugun emakume horien profila izango litzateke, adina dituzten ikasketak, zer nolako lanak bilatzen dituzten, nola laburbildu genezake hori? Bai, horrela orokorrean, esango genuke, kompetentzia digitaletan laguntza gehien behar duten emakumezkoak 40 urtetik gorako pertsonak izaten direla, eta askotan ere kanpotik etorritakoak ze berai gehitzen zaie ez da hizkuntzaren zailtasuna. Orduan hizkuntza gehi tresna guztiak ezagutzen zuten hizkuntza batean egoteak, beraien egoera konplikatuagoa egiten du, ezta. Profil hori izaten da normalean. Naiz eta gero emakumezko horiek, esan bezala datuk zetuten arabera, oinarrizko kompetentziak izan badituzte. Baina esango nuke ere nolabait,
emakume hauekin hitz egin dugunean eta Leirek esan duenarekin bat egiten dugulako, ez da, batzutan da gehiago konfidantza falta, beldurra, gai izango naizela aurretik pentsatzea, benetako gero ezintasun bat baino. Tira, eta datuak jasota, realitatea zein den apur bat ezagututa, tresna digital bat garatu duzue, ede.eus. Aurkeztu ezaguzue. Bueno, ede.eus tresnaren helburua, nebizat, orain komentatzen genituen erronka horien nolabait esamurtzea. Gure kasuan, datu edo ikerketa honekin batera, datuen edo genero digitalizazioa eta lanbideratzea aztertzeaz aparte, egin genuen aztertu ze eskaintza publiko eta doaineko dauden, gure kasuan, debagoieneko testu inguruan, ezta? Eskaintza horiek filtratu genituen eta kompetentzia digitalari erantzuteko eskaintzen aukeraketa bat egin genuen. Eta gero, tresnak egiten duena da nolabait digitalizazioan trebatzeko dauden formakuntza horiek klasifikatu, antolatu eta pertsonari aurkeztu bi modutan. Izan daiteke bilatzaile bat, erabiltzen duzuna formakuntzak bilatzeko besterik gabe, edo izena ematen baldin baduz, erregistratzen baldin bazara, besterik gabe pasaitz bat sortu eta email bat sartuta, badaukazu aukera erregistro hori gordetzeko eta modu pertsonalizatuko batean tresna erabiltzeko. Orduan laguntzen dizu, zuretzat egokiak diren, ibilbide profesionalen arabera eta zure sektorearen arabera, ze formakuntza dauden bilatzen eta gordetzen. Eta gero eramaten dizu, zuzenean, formakuntza horiek eskaintzen dituzten jatorrizko plataformetara, bertan hor ja, gainontzeko erregistroa edo izen ematea eta burutzeko. Horixe da, hortaz gutxi gora bera funtzionamendua, horixe da, ez da eskaintzera datorrena. Aurkeztu berri duzu, erreminta berri hori, jada erabilgarri dago, hasi gira erabiltzen emakumezko horiek, badakizue? Hor badauko oraindik erronka bat, tresna erabilgarri dago, orain falta zaigu zabaltzea, gure helburua edo asmoa litzateke tresna hori nonbaiten eskegita egotea, erakunde publikoren baten baitan edo web orrialde ofizialen baten baitan hor esteka egotea, ze berez tresna guztiz doakoa da, ez daukagu irabazteko asmorik berarekin, eta eskintzen dion estra digitalizazioan fokoa jartzeaz gain, da bere sinpletasuna, oso simplea da erabiltzen, eta oso intuitiboa da erabiltzen. Eta testeatu egin dugunean erabiltzaile potentzialekin, horrela berretzi izan digute, oso tresna intuitiboa eta erosoa da, eta jardunaldian ere aurkeztu genuen, Leire, eta oso gauza simplea zentzu honean, Proiektua Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatutako kalitatezko enplegua sustatzeko 2024ko deialdiaren barruan kokatzen da, eta tokiko eragileak ere izan dituzue lagun, bide lagun, zeintzu izan dira? Tresnaren diseinuan eta pizka bat, lehen aipatzen dizun, beste eragile batzuekin harremantzeko orduan, emunekin egon gara lanean, beraiei esker lortu dugu egia esan testu ingurua, zabaltzea eta zubi berriak eraikitzea prozesu honetan, eta gero Goi Solutionekin batera egin duguna izan da tresnaren diseinua. Eta gero aparte, debagoienako mankomunidade egon da gurekin ere lanean, lanbide, kasetagunea, beste zenbait eragilerekin ere harremantzeko aukera izan dugu. Parte hartzaile ezberdinak izan dira beraz pixka bat prozesuaren diseinu eta garapen prozesu horretan. Gaiari buruz Mondragon Unibertsitatearen Aretxabaletako kampusean egindako jardunaldian, zer moduzko harrera izan zuen aurkeztutako tresna digitalak? Horaian Leirek esango digu beto, zeniaian ez nahiz oso objektiboa. Esan duzu ez, nahiko intuitiboa, erabilterraza dela. Nire sentsazioa izan zen hori, erraz ulertzeko web orrialdea dela, erabiltzaileen pentsatuta ez, ze baliteke kompetentzia digitala basuko pertsona batek erabiltzea,
baina modu simple baten mugikorretik mismamente, erabiltzeko gai izatea. Eta gero mai inguruari dagokionez, oso aberasgarria izan zen niretzat, ze ikuspuntu oso desberdina, bakoitza alor desberdinetatik, bakoitza bere ekarpena egin zuen, batzutan ikuspuntu desberdina, talka pixka bat eduki genuen, baina, talka hoien gandik ere, ez dakit, hausnarketa interesgarriak ere suertatzen dira, nire ustez, ez? Eta zerk eragin zuen talka adibidez, edo bertan jasotako gogoeten artetik, zer nabarmenduko zenukete jaso zenuten gogoeta berriren bat? Bai, gogoeta desente jaso nituen, ze oso profil ezberdineko pertsonak bildu genituen, eta niretako haien esanguratzuena da nola digitalizazioaren aurrean oraindik dauden jarrerak, dauzkagu aldeko pertsonak eta kontrako pertsonak, oin asko kostatzen da erdibidean kokatzen diren profilak topatzea. Bago jendea bizi duena oraindik teknologia eta teknologia digitala bereziki, erronka konstanteko eremu bat bezala, eta ez dena erosoa edo atsegina edo inkluso emankorra izan daitekena, eta kontrako, panazea moduko bat ikusten dutenak teknologiaren atzean. Baina erdibideko posizioiek topatzea komplikatua izaten da. Horixe bertan ikusi ahal izan duzuen, horixe nabarmenduko zenukete. Bai, eta gero, erabiltzaile posible baten parte hartze bereziki esanguratzua, Marimarrena, bai, zein oso, fokoa zentratzen asko lagundu zigun, mezu bat bidali zigun, bera, dibertsitate anitzeko pertsona taldeko pertsona bada, eta tiroi majo bat eman zigun esan ez, askotan gurekin ahazten zarete, eta tresna hauek agian begirada berezi bat izan behar dute gure profila duten pertsonak zaintzen, askotare lehen aipat ditugu beste ahaztu batzuk, baina pertsona hauek ere normalan ahazten ditugu, eta digitalizazioa izan daiteke testuinguru bereziki egokia, pertsona hauek sistemaren parte sentiarazteko, eta askotan begirada hori ez izateagatik, kanpoan uzten ditugu, eta eman zizkigun gako pare bat tresna bizkat hobetzen jarraitzeko begirada horrekin. Nik ere nabarmenduko nuke bere parte hartzea, oso interesgarria eta berari ahotsa ematea. Hala esan zigunez, diseinatzerako garaian edo planifikatzeko garaian gugan pentsatu, gure ikuspuntutik begiratu. Kontuan hartzeko beraz. Bai. Debagoienean kokatu duzue, pixka bate azterlana, badakizue beste eskualderen batetan halako lanketarik egin den edo debagoiena izan da lehena? Bai, gu dakigula ez da horrelakorik egin, baina ez du horrela agian propioki ez da ere gehiegi begiratu. Baina horrelako beste tresnarik ez dugu topatu debagoienatik kanpo, ez da debagoienan orain arte. Tira, zuek prestatu duzu, tresna hori, garatzen, hobetzen, jarraituko duzu aipatzen zenuten moduan, nolabaiteko jarraipenik egitea bada asmoa, finkatu duzu helbururen bat? Bai, asmoa da, hurrengo ikasturtean zehar hau garatzen jarraitzea. Helburua da, orain berri irekiko den Gipuzkoako Foru Aldundiko beste deialdi batean jarraipena emateko aukera eskatzea, beren diru laguntzari esker egin dau, eta hori gabe ezingo genuke modu berean honekin jarraitu, orduan lehenengo helburua da berriro horrelako beste diru laguntza bat lortzea, eta tresna garatu, implementatu, eta gabezia bat dagoenez ikerketa hau garatzeko aukera izatea. Garbi dagoena da, kompetentzia digitalek gero eta pixu gehiago izango dutela lan munduan ere, ez da? Dagoeneko badut ez da enplegu garaian baizik eta enplegua lortu aurretik. Gaur egun plataforma digitalak begiratzen ditugu lan eskaintza begiratzeko. Kurrikuluma ere askotan presentzialki ezin da eraman online bidez egin behar dugu, eskaera. Eta hori kurrikuluma bat diseinatzea ordenagailuan trebeak ez bagara, hor norbaiten babesa laguntza behar dugu.
Beraz, hori da, ezta? Oinarrizko ezagutza horiek izan ezean, lan mundurako ateak ere, isten zaizkigula, ezta, nolabait esatearren. Bai. Eta egia da baita ere, duela urte batzuetako gaur egungo eta etorkizuneko oinarrizko digitalizazio ere, ez direla berdinak izango, ez da honek eskatzen du, unioro ikasten, unioro eguneratzen egotea. Bai, horrela da, ez da, bizitzak gero eta abiadura handiagorekin ez da doa aurrera, teknologia zer esanik ez, eta horregatik gure testuinguruan ditugun formakuntzarako eskaintzak asko direla, bai, kasetagunea, lanbide, bai, gure kasuan, Bastida Akademia, Miguel Altuna bezalako zentroak eskaintzen dituzten formakuntza doakoak hor dauzkagu, eta batzutan agian ez ditugu behar bezala erabiltzen edo ezagutzen, lehen aipatu duzun bezala, ez da, eta pena bada, aukera asko eskaintzen dizkigute, bai lana bilatzeko, baina bai behin lan bat izan da, horretan trebatzen jarraitzeko orduan. Niretzat formakuntzan dau gakoa hor. Tira, tresna honek lagunduko du, ez da, horri bultzada ematen, eta gogoratuko dugu, Arrasateko liburutegiko 3. solairuan eskaintzen duzuen zerbitzu horren bitartez, horrek ere lagundu dezakeela horretan guztian. Tira, Leire Arregi eta Egoitz de la Iglesia, eskerrik asko, gaur gurera etorri izanagatik, eta hurrengo batera arte. Mila esker, zure Goiatz.